Egunotan aritu gara gure herri programaren proiektu zein gidalerro nagusiak izango direnak herritarrei eta herriko eragileei aurkezten. Euren iritziak eta proposamenak entzun eta bildu ditugu. Izan ere, hurrengo legealdian ere herri eragileekin elkarlanean aritu nahi dugu. Usurbil herri hezitzaile bihurtzeko proposamena luzatu diogu hezkuntzako komunitateari, eta bide horretan ezinbestekotzat dugu hezkuntza maila eratzea, komunitate kontzeptua lantzeko eta lanketa konkretuak bideratzeko. Hala nola, eskolaz kanpoko ekintzak, eskoletara joateko bide seguruak, garraioa, aniztasuna eta inklusioa. EH Bilduk euskara du herri egiten gaituen nortasun ikur garrantzitsuenetakotzat, eta horrenbestez, euskaraz biziko den herria nahi dugu. 2020 urteko udazkenean egingo da Euskaraldiaren 2. edizioa. Era guztietako entitateei beraien funtzionamenduen euskararen erabilerara areagotzeko urrats zehatzak ematea eta konpromiso zehatzak hartzea bultzatuko da. Hala, honako ekimenak sustatuko ditugu. Alor sozioekonomikoaren euskalduntzea lehentasun izanik, plangintza estrategikoa garatuko dugu. Eta belarriprest eta ahobizi rolak gogoan, elebidun hartzaileekin komunikazioa errazteko baliabideak eta prestakuntza eskaini nahi genuke. EH Bilduren helburua kultura bizia eta herritarra da, herritik sortua, herriarentzat eta munduarentzat gozagarri. Beraz, herritarren autoeraketa eta ahalduntzea bilatuko duen kultur ereduaren alde egiten dugu. Kirola ez da gorputz ariketa soila. Kirola heziketa ere bada, aniztasuna da, euskera da, parekidetasuna da. Hau da, kirola tresna bikaina ere bada gure herrirako nahi ditugun balioen lanketa egiteko. Horregatik, kirol elkarteei bide hau jorratzen jarraitzeko eskua luzatu diegu. Gure jendartea zahartzen ari da, ondorioz, gure herri bizitzan presentzia handia hartu beharko lukete adineko pertsonek, eta asmatu behar dugu zahartzaroaren ezaugarriei tokia egiten, zerbitzu eta azpiegitura egokiak sortuaz. Bide horretan, asistentza integrala ari gara osatzen, eta indarra hartuko dute Matiak Kalexarren egingo duen zaintzadunen etxe bizitzen auzune berriak eta Txirikorda proiektuak. Euskera, kultura, aniztasuna, parekidetasuna, askatasuna, hezkuntza eta bizikidetza gisako balioak ardatz harturik, herri jasangarria, irisgarria eta bizigarria eraiki nahi dugu. Herritarrak erdigunean jarriko dituena, ingurumenaren eta nekazaritzaren zaintza lehenetsiko duena. Zero zabor norabidean errausketarik gabeko hondakinen kudeaketa lehenetsiko duena. Herri ondarearen zaintza eta baliabide propioen aldeko apustua egingo duena. Mugikortasun jasangarria lehenetsiko duena. Parekidetasuna helburu ez ezik zeharlerrotzat du EH Bilduk. Izan ere, ikuspegi feministak udal politika oro blaitu behar du. Izan hirigintza arloa, izan garapen sozioekonomikoa, izan gizarte zerbitzuak. Norabide horretan beraz, urratsak egiten jarraitu nahi dugu datorren legealdian.